Bueno, lehen utzi dugu Google Mapsen, sorra, eta hemen bakarrik komentatu, gogoratu esandakoa, besteren batean, ni bani manoa eskarretara noala mendebaldera, baldin banoa uretara kasu honetan iparraldera, baldin banoa eskumara kasu honetan ekialdera, eta baldin banoa berantz, joango nintzatekela ego aldera. Bueno, hurrengo gauza, latitudea eta longitudea Google Mapsen. Vale, erandion gaude. Erandion markatu dut. Non agertzen da mapan, erandioren latitude eta longitude. Elbidera banoa, gora, hemen ikusten baduzue, arroba eta gero badago zenbaki bat. Kasu honetan, 40, bai? Berrogei hori, hor dagoena, da latitudea. Eta gero hemen, koma eta gero badago beste bat kasu honetan -6. Orduan, lehenengokoa da latitudea, eta positiboan baldin badago, ez badago negatiborik aurrean da, iparralde. Eta bigarren da la longitudea, minus edo negatiboa baldin badauka, da mendebalde. Hau da beste modu bat bilatzeko. Berez, non dago erandio? Erandio dago 40 gradu iparralde, 6 gradu mendebalde. Egingo dugu proba, beste toki batetik, adibidez guazen urrunera, eta guazen, ikusten duzu hemen Ekuadorreko marra, guazen berantza, Madagaskarrera. Nik klikatzen badu Madagaskar, eta banoa gora, hor zer daukat? Begira, arroba eta gero daukagu minus, ikusten duzu hor -18, eta hemen koma eta gero 37. Koma eta gero dauden bigarren zenbakiak ez ditugu kontutan hartuko, bakarrik lehenengokoak. Orduan, minus bada da hegoalde, eta positibo bada da ekialde, longitudean, Vale? Orduan, non dago Madagaskar? Madagaskar dago 18 gradu hegoalde, 37 gradu ekialde. Bueno, horrela, modu errez honetan, badakizu, mapan agertzen diren tokien latitudeak eta longitudeak. Baina, nahi dozu mapako dozen tokitan. Txina, baina hemen txiniontxe markatzen dagoen punta. Nik hor klik egiten badut, agertzen da hor puntutxo bat, eta hemen behan agertzen da bere latitudea ikusten duzue, izango zen lehenengokoa, hau da, 18 iparralde, positiboa delako, eta hemen dago, 80. 80 ere positiboa denez, izango zen longitudea, 80 ekialde. Hori da bizkat igual naztu algarena. Positiboa, latitudean positibo, iparralde, latitudean negatibo, hegoalde. Longitudean positibo, ekialde. Longitudean negatibo, mendebalde. Hori igual bizkat gogoratu behar duzue. Eta, beste bat, itxasordian, nik hemen klikatzen badut, itxasordian, berriro agertuko zaite hemen, Ipar Atlantiko puntu hori itxasokoa. Eta ikusten duzuenez, markatzen du 40, kasu honetan izango da iparralde positibo delako, eta -26. -26 bada, badakigu dela, mendebalde. Hori da beste modu bat, mapetatik zuzen jakiteko non dagoen gauza bakoitza. Eta bukatzeko, zerbait urari buruz, bi datu erreza jakiteko. Ura munduan badaukagu urgazia eta urgeza. Urgazia da 197, eta urgeza 103. Hemen igual hobeto ikusten duzue. Urgazia da 197 eta urgeza 103. Eta horretatik, urgezaren zatia, banatuta ikusten duzue, nola dagoen hemen. Izotza, urrazpiko urak eta lurrazaleko urgeza. Eta bukatzeko lurrazala. Lurrazala da lurra zapaltzen duguna, lehenengoko geruza. Orduan, urrazpian daukagu 170. Eta hor gainean, asko zer gutxiago zapaltzen duguna, 130. Beraz, izango zen, gaurko bideo. Eskerrik asko.